esadazu zer den larriagoa. Zu ematea ala erretzen ustea. Sarean askatuz zu minetxia. Gordelekutik bea. Munduko harresiek eskatzen. Kaixo, egunon guztioi, ongi etorriak eta mila esker gaurkoan hemen Berriozarren gurekin izateagatik 10 urteko ibilbidea ospatzeko. 10 urte baino ez, Garat? Hala da bai, hala da Edurne. Egunon zuri eta egunon guztioi. 10 urte baino ez ditugu bete eta zenbat gauza aldatu diren urte hauetan Nafarroan. Pentsa, ni 16 urteko gaztetxoa nintzen 2011ko gau magiko hartan. Bai, bada guztia ginen gazteagoak, gau hartan, gaur baino, baina adin eta kolore desberdinetako lagunek, jatorri eta begirada anitzeko pertsonek, topaleku bat aurkitu genuen zalantzari gabe Euskal Herria bildun. Eta ordutik, hain zuzen, ikasi egin dugu emozioak partekatzen, elkarri entzuten, desberdinen artean gerturatzen eta adosten, baita nahiak eta asmoak orekatzen ere. Eta hain zuzen bide horri jarraituz, gaur zoriontsu eta harro gatoz bigarren kongresu bat ospatzetik, gure lantaldeak indarberritzetik eta prest etorkizunean topatuko ditugun erronka berri guztiei aurre egiteko. Eta zergatik, zertarako galdetuko duzue, bada hemen gauden guztiok oso argi daukagu. Euskal Herria, Nafarroa aske bat lortzeko. Ez da erronka makala. Ahalegin handiak egin ditugu orain artean, pertsonalak eta kolektiboak, eta lanean jarraituko dugu gaurtik aurrera ere. Badakizuelako zer? Bada gauza bat denborak ez duen aldatu. Ilusioa. Nafarroa eraldatzen jarraitzeko ilusioa. Bueno. Gogoan duzue gaura? Zenbat tentsio, zirrara, emozio. Denok geunden urduri, auzitegi konstituzionalak zer esango zuen zain. Eta bapatean, isiltasuna, zurrumurrua eta poz leherketa bat. Bildu jaio zen, ilegalizazio garaiari ateak itxiz.
momentu eta aukera historikoa da. Eta erakutsiko diegu bildu ere tresna historikoa dugula. Denbora gutxi pasa da geroztik, 10 urte baino ez. Baina Nafarroa ez da orduan zen hura. Nafarroa aldatu da. Nafarroa eraldatzen ari gara. Lehen, Nafar izateko modu bakarra zegoela zirudien. Forala eta Espainiarra, hau da, katolikoa, kontserbadorea eta probintzianoa. Ematen zuen, UPN eta PSN-eren menpe biziko ginela beti. Murrizketen, privatizazioen eta porlanaren erregimenaren menpe. Uste genuen, ez genuela sekula lortuko Opus Deiren atzaparretatik ihes egitea. Bazirudien, PEN, UGT eta Komisiones Obrerasen entramadoa betierekoa zela eta Diario de Navarra zizelkatuko zuela pentsamendu posible bakarra. Duela 10 urte, gure seme-alabak inpunitate osoz eraman eta torturatzen zituzten. Nafar askok ezin zuten hauteskundetan aurkeztu. 115 preso nafar zeuden Espainian eta Frantzian sakabanatuta. Eta hemen, etzen inor asaldatzen. Baina, azken hamarkada honetan, nafartasun berri bat loratu da. Loratzen ari da, irekia. Etorri, zero. Anitza. Inkonformista. Eta aurrerakoia. 2015ean lehenengo aldiz, kanporatu genituen UPN eta PSN gobernutik. Eta alfombrak altxatu eta ustelkeriarekin amaitzeko urratsak eman ditugu. Bortxaketaren kultura matxistaren kontra Nafarroa altxatu da. Eta maitatzeko eta izateko modu guztiei lekua egiten ari gara. Medikuntza gradua zabaltzea lortu da unibertsitate publikoan. Murrizketak iraultzeko finanziazioa handitu. Ospitaletako sukaldeak, ambulantziak eta osasun mentala publifikatu dira. 10 urtetan Nafarroa aldatu da. Nafarroa eraldatzen ari gara. Oraindik ordea, bide luzea dugu egiteko. Izan ere, euskara ez da ofiziala oraindik. Gure ekonomia hainbat multinazionalen menpekoa da. Eta dena hemen erabakitzea egun, ez da posible. Baina 10 urteotan zerbait ikasi dugu. Ezinezkoa zirudiena posible dela. Orain arte egin dugun bezala, Nafarroa eraldatzen jarraituko dugu. Animo eta aurrera beraz, urte askotarako, EH Bildu. Euskal Herria Bilduren indarra, Nafarroa eraldatzeko indarra, gure herrietan eta gure auzoetan dagoelako, zuekin Joseba Asiron. Bueno, gauza guztiekin gertatzen den moduan, aurtengo efemeride garrantzitsu honi amaiera iritsi zaio, eta benetan amaiera pozgarria da, ilusioz eta itxaropenez betetzen gaituena. Pentsatu besterik ez dugu, egin behar egin dela 10 urte ikusi dugun arratsalde luze horretan, momentu horretan jakingo bagenu zein izango litzateken edo zer gertatuko zen urrengo 10 urteetan zein izango litzateken gure erreakzioa, ez? Segurezki, antxe bertan udaletxe plazan hasiko ginen saltoka eta ez dakit, ez? Ta oihuka eta dantzan. Bi
buru argazki hoien arteko, konparaketatik atera dezakegun baloraziorik adierazgarriena dudarik gabe. Momentu hartan eta aurreko urteetan ere, Nafarroan, Iruñan, pertsona euskaldunak, langileak, ezkerrekoak, emakumeak, erregimenarentzat normalak, arruntak ez ginen oiek, pertsona oiek, bigarren plano batetan egon ginen, eta ikusezin bihurtuta urteetan zehar. Eta Euskal Herria Bilduri esker, Euskal Herria Bilduren atzean dauden milaka pertsona, milaka herritarren lana eta ahaleginari esker, aldaketa iritsi zen hiri honetara, eta ez bakarrik hiri honetara baizik eta beste herri eta hiri askotara ere. Eta horregatik Euskal Herria Bildu bilakatu zen hemen Nafarroan lehen indar municipalista. Eta horregatik, diot beti, entzun diazue mila aldiz eta gaur ere berriro esanen dut, Euskal Herria Bildu dela herri zahar eta zigortu honek inoiz sortu duen aldaketa tresnarik eraginkorrena eta garrantzitsuena. Orain dela 10 urte, hemen, Nafarroan, hemen, Iruñetik oso gertu, Iruñerrian, eskuinak lasai gobernatzen zuen, arrokeriaz eta bazterkeriatik. 10 urte beranduago, gaur egun erregimena hankaz gora dagoela ikusten dugu, amarru guztiak maigaineratu ditugulako. Gero eta gehiago dira privilegio horiek onartzen ez dituzten herritarrak eta Euskal Herria Bildu prozesu horretan ezinbestekoa izan da. Pasa den astean, ikusi izan dugu, egonda egunkarietan, egonda komunikabide guztietan, sare sozialetan, Euskal Herria Bildutik hemen Iruñan egin ditugun salaketa guztiak, mundu guztiak dakizki, eta horregatik da hain garrantzitsua Euskal Herria Bildu, horregatik zarete zuek horren garrantzitsuak. Iruña mundura, aniztasunera, elkartasunera irekitzen ari da, eta jada ezin gaituzte berriro itxi, ezin gaituzte ikusezin bilakatu. Ateak zabaldu ditugu eta kolorez eta aniztasunez jantzi dugu gure errealitatea. Iruña eredu bat da eta une honetan eredugarria da Euskal Herria guztiarentzat, posible denaren eredua alegia. Gaur geuk erakutsi geniolako Iruñari, Nafarroari eta Euskal Herria guztiari zer egiteko kapazak garen eta ze modutan egin ahalko genuen hori modu jator eta zintzo eta bertakoa eta gainera demokratikoagoa. Horregatik aurre eta modu hortan aurre egin genion eskuinari ustelkeria salatzen eta argitzen, aldaketan eragiten, bestelako kudeaketa ereduak bultzatzen, pertsona guztien eskubideak erdialdean paratzen, politika feministak eta jasangarriak sustatzen eta politika sozialetan erreferente bilakatzen. Eta dagoeneko posiblea izan dena posible izango da berriro ere. Geuk erakutsitako gauzak egiteko modua inoiz baino biziago dago, gero eta gertuago dago. Aldaketa, maiuskulekin, ez da iraganeko kontu bat, geroa baizik. Gero eta gertuago dagoen futuroa da. Abiadura handian hurbiltzen ari den errealitatea. Bistan dago jada, posible egingo dugu berriro. Eta utziazue amaitzen ezagutzen nauzue, historialari gisan, esateko orain, justu, egun hauetan, orain dela 500 urte, Nafarroa independientea eta libre zela esaten. Konkista latz bat jasan eta gero 1512an, 1521 maiatza eta ekainean, eta epe labur batez izan bazen ere, Nafarroak berreskuratu zuen bere independentzia. Orduan, egun hauetan, orain dela 500 urte, Iruñeko udalaren ordezkariak esan zuen hitz hauek. Nafarroa askea da, berriro jasandako morrontza alde batera bota dugulako. Hitzez hitz esan zuen agirietan idatzita dago. 1521ko ekainaren 30ean askatasun hori, behin-behineko askatasun hori galdu zen, baina hitz horiek gaur egun bere esanahia mantentzen dute. Nafarroa hark bizirik irauten duelako. Iruñak, Europako estatu baten hiriburua
izateko jaio zen, hiriak harresiez eta zabalgunez beteriko historia izan du. Beti alaia eta zoriontsua izan ez den historia. Horregatik, gaur, urte garrantzitsu honetan eta zita honekin amaitzeko momentuan, 2015ean nire lehenengo interbentzioan zerrendaburu bezala erabilitako hitzak berreskuratu nahiko nituzke. Argako hiri zaharrak inoiz baino gehiago behar du zabalgune berri bat, ilusioz eta irudimenez beteriko laugarren zabalgunea, molde zahar eta zaharkituekin apurtuko duena. Gure esku dago izan zitekeen hiri dizdiratsu ura berreskuratzea, benetan tematzen bagara ikusiko dugu. Nafarroa eta Euskal Herria libreak lortuko ditugu. Biba zuek eta gora Euskal Herria bildu! Eta orain, utziazue aurkezten maisu bilakatu zen ikasle ohia. Bakartxo, igo zaitez. Egunon guztioi, benetan plazerra handia da. Gaur hemen zuekin guztiekin egotea, hainbeste hilabete eman ondoren, aurpegira begiratu gabe, telematikoki ez bazen, eta benetan, neurri batean ere, unkigarria iruditzen zaite gaur behintzat ahal izan dugunok hemen egoteko aukera izatea. Esan dute aurreko hizlariek 10 urte pasa direla, eta 10 urtetan gauza asko gertatu da. Gauza asko aldatu da, jendartean, egoera politikoan, eta irudietan ere ikusi dugun bezala, aldaketa horietako askotan Euskal Herria Bildu funtsezko eragile izan da. Batzuk entzun didazu egun hauetan dokumentalaren aurkezpena egin dugun herri batzuetan, pasadizo bat gogora ekartzen, 2011an Barcina presidentearen investidura saioan, PSN-erekin koalizio gobernua egingo zuen urtebete horretan, gauza batzuk aldatu dira behintzat, eta Barcinak investidura saio horretan gauza bat esan zuen, guri begira, guri dedikatu zigun, bere, ordu terdi edo hitz egingo zuen, eta ordu erdi behintzat dedikatu zigun. Eta esan zuen, albiste txarra zela, nafar jendartearentzat, Bildu, momentu horretan Bildu, parlamentuan sartu izana. Eta guk erantzun genion, albiste txarra izango zela, ez nafar jendartearentzat, baizik eta Nafarroan ezer alda etzedin nahi ez zutenentzat. Eta 10 urte beranduago, uste dut, lasai asko esan dezakegula, arrazoi zuela, Barcinak, baietz, albiste txarra izan dela nafar jendartearen sektore batentzat. Barcinarentzat, bere atzetik etorri direnentzat eta regimenaren sektoreentzat. Azken batean, agerian gelditu delako, urte hauetan guztietan, Euskal Herria Bildu indartsua, determinantea denean, udaletan, Nafarroan, beste instituzio guztietan, eta baita estaduan ere, ateak ireki altzaizkiola aldaketari eta eskuinari gehiengo alternatiboak osatzeko ezinbesteko tresna zela. Enituen gogoratzen, pasaden egunean, orain, anaitasunan 2011an egindako mitin horretan botatakoa. Ez dut gerora berriro ikusi, eta tresna historiko moduan definitzen genuen momentu horretan Bildu eta orain EH Bildu. Hori da, 10 urte hauetan agerian gelditu dena. Nik esango nuke EH Bilduko gizon emakumeok badaukagula, ezaugarri asko, indargune asko, bertute asko, baina nik azpimarratuko nuke daukagun konbikzioa. Konbikzioa ezinezkoa dirudiena posible egin daitekela sinisteko, borrokarik galdutzat ez emateko, eta horrekin batera konpromisoa. Konpromisoa geure herriarekin eta konpromisoa herritarrekin. Eta herritarren alde, kalean, lantokietan, eskoletan eta instituzioetan lan egiteko.
Urte luzeak eman ditugu, eremu horietan guztietan lanean, helburu garbi batekin, eta bazen urteotako erregimenaren politikak baztertzea eta bestelako Nafarroa eraikitzea, demokratikoagoa eta duinagoa. 2015ean inor gutxik sinisten zuen aldaketari ateak irekitzea posible izan zitekeenik, ezberdinen artean elkarlana sustatzea, akordioak lortzea eta lortu zen aldaketari ateak irekitzea. Eta hori Nafarroako historian, Nafarroako politikagintzaren historian mugarri historikoa izan zen. Eta orduz geroztik, ari gara aldaketaren bidean urratzen, zalantzari gabe goraberak ere badaude, bidea ez da makala, bidea malkartsua izango zela, bagenekien, baina 2019an ere Euskal Herria Bildu izan zen eskuinari atea itxi ziona. Erabaki zailak hartu ditugu azken urteotan, zalantzari gabe. Baina beti hartu ditugu bi baldintza beteta. Bat, begirada luzez erabakiak hartzea. Perspektiba politiko oso garbi eta garden batekin, eta konbikzio osoz. Eta bigarrenik, hartu ditugun erabakiak, hartu ditugun zuek eman diguzuen konfidantzari eta babesari esker, zuekin partekatu ditugulako erabaki horiek. Eta horretan ari gara, zailtasun, hori ere ez dugu ukatuko. Aurrera egiteko, zalantzari gabe, zuekin guztiekin, eta hemen ez dauden milaka herritarrekin batera egin beharko dugulako bidea, egiten ari garelako bidea, Nafarroa, euskalduna nahi baldin badugu, feminista nahi baldin badugu, anitza nahi baldin badugu, eta demokratikoa nahi baldin badugu. Eta ez nuke amaitu nahi pandemiari erreferentzia egin gabe. Pandemia izan da azkeneko urte terdian gure bizitza, hankaz gora jarri diguna, baita gure jardun politikoare neurri handi batean, eta gerian utzi ditu pandemia honek ere, aldez aurretik bagenik izkien gauza asko, baina batetik sistemaren miseria guztiak, sistemaren muga guztiak eta geure helburu politiko nagusietan berretsi egin gaitu. Sistema goitik bera eraldotu behar dugula, sozialki eta ekonomikoki, eta buru jabetza behar dugula geure erabakiak hartzeko. Eta honekin, amaituko nuke, esanez 10 urte, orain dela 10 urte, ilusio guztiz, batzuek piztinazo ederra egin genuela, piztinara bota ginela, ilusio horrek jarraitzen duela 10 urte beranduago, indarra badugula, badaukagula konbikzioa, orain dela 10 urte bezala, eta sinetsita gaudela, Euskal Herria Bildu dela, Nafarroan ere, aldaketarako bidea irekitzeko tresnarik eraginkorrena. Beraz, mil esker zuen konfidantza guztiagatik, urte hauetan guztietan, eta bibazuek, gora Nafarroa, gora Euskal Herria eskatuta, eta gora Euskal Herria Bildu. Ia, militatziak zer esan nahi da ben? Nire ustez, militantzia bizitza ulertzeko modu bat da. Bai. Bai. Sí. Bai. Ni ere EH Bilduko militantea naiz. Eta zergatik? Eta zergatik? Porque creo que se puede vivir mejor. Claro que sí. Bizi duine gure dodalako Euskal Herrian jaio, bizi eta lan iten dauen guztientzat. Nuestra memoria es antifascista y estamos orgullosos y orgullosas de hacerle frente al fascismo. Nik euskaraz bizi nahiko nuke. Simplea dirudi, baina zaila da gaur egun. Claro que me doy cuenta. En este país no todo va como me gustaría. Irratia piztu besterik ez duzu, edo egunkaria irakurri, edo sare sozialetan murgildu. Zer nolako Euskal Herria utziko diegu datozen belaunaldiei. Gazteok bizi proiektu duin bat garatu ezin izateak amorratzen nau. ¿Cómo no nos vamos a indignar si no hacen más que robar las pensiones a nuestros mayores y echarle a la gente a la calle? Eta bitartean, argindarraren prezioa gora eta gora, eta dirua atxitearen zain.
gure planeta sentitzen gabiz. Eta nik beti sinestu dut lurraren eta bizitzen zaintzan. Yo creo en un país digno, formado por gente libre y feliz. Y creo que en H. Bildu intentamos llevarla a la práctica. Queremos vivir en paz y en libertad. Y no es un capricho, es una necesidad. Duk esango zidan niri, sarriren itzulera ikusiko nuenik, eta presoen gerturatzea. Herri honek bere buruari erronka bota dionean, gauza izugarri handiak lortu izan ditu. Eta nik, lorpen horien parte izan nahi dut. Horregatik naiz, EH Bilduren kide. Ezberdinak gara, bai, baina hori da gure indarra. Guretzat garrantzitsuena ez da bereizten gaituen hori, batzen gaituena baino. Aurrera egitea dagokigu, gehiago izan eta bidea gehiago eta indar gehiagorekin. Más y con más fuerza. Hoxe botere gehiago edo una, baina jendiaren zerbitzura jartzeko. Merezi dugun herria posible da. Es posible. Posible egin behar dugu. Eskuak gurutzaturik geratuko garela, bai zera. Hemen esaten dugun bezala, no es lo que hay. Ameslariani, baliteke, bai. Baina hori da batzen gaituena, ez da? Ez diegula gure ametsei uko egin nahi. Ameslariak gara. Ameslariak gara mundu hobe bat dugulako amesteko. Etorkizun hobe bat dugulako amesteko. Asko dugu egiteko, Nafarroa askea eta justua lortzeko. Eta hori da gure jardunaren helburua. Nafarroa hobea amestea. Ez aldala? Alaxe da bai garat, bizitza duinak nahi ditugulako, eskubideak nahi ditugulako, guztiontzat. Berdintasunean eta aske bizi nahi dugu, Euskal Herria jasangarri eta buru jabe batean. Eta helburu horiek hain zuzen batzen gaituzte. Helburu horiek gidatzen dute gure eguneroko lana. Bai herri mugimenduetan, bai ikasle, emakume eta langile borrokan, bai udaletxeetan eta gainontzeko erakundeetan, baita sindikatuetan ere, kalean eta etxean. Zenbat eta zenbat tokitan, zenbat eta zenbat pertsona egunero jotake lanean eta borrokan Nafarroa eraldatzeko, Euskal Herria Bildu indartzeko eta geroz eta gehiago izateko. Horregatik guztiagatik, zuentzat da eskertza hau. Xumea, baina merezitakoa. Euskal Herria Bildu egiten duzuen emakume eta gizon guztiontzat. Proiektu kolektibo honen parte zareten adiskide guztiontzat, gure eskerrik beroena. Hamar urte, garena hitzetan jartzeko. Joan eta etorriak, herriko pegadak eta itxatxitako kartelak bezain bertze garagardo edan genituen hortziralak. Kontaketa gauetako matematikariak, militante nekaezinak, haserre oiuak, barre algarak eta urduritasun isilak. Mojito sukaldari eta moketa montatzaile. Eserleku jasotzaileak, pankarta eta txostengileak, izlari lotxati edo entzule profesionalak, alkate eta zinegotzi finak. Eta jakina, barzinari eta zomorro txiki honi biziraundakoak. Zuei guztioi aitortza nola egin pentsatzen ari ginela, izenek inguratu gaituzte. Izana, garena, izenek osatzen dutelako. Eta izenak, zure izena, eta zurea ere bai, zuen guztion izenek errana dutelako guretzat. Edurnek erran nahi du adibidez, eraldatzaileak garela. Aldaezina iduridun sistema zalantzan jarri eta gure ingurua hobetzeko aukera berriak eraikitzen ditugula. Ezina, ekinez egiteraino. Gaztetatik errebeldeak, mugimendu feministari batu eta mundua eraldatzeko prest. Pauso bat emateko prest.
Tuterako balkoira ateri eta emakume euskaldunen alde txupina botatzeko, izen eta abizenez, zu bezain eraldatzaileak garelako Edurne. Eta hurbilekoak ere bagara bai, Unai. Elkarren eskutik hobeki egiten dugulako bidean aintzinera. Ulertzea, entzutea eta parte hartzea da guretzat politika. Herriari hitza emanez gobernatzea. Zu bezala, Unai, herrikoiak garelako, herritik eta herriarentzat ari garelako. Agoitzen bezala, Esparzaren erregimena Nafarroako xoko guztietatik kanporatzeraino. Herrietan dagoelako gure sustraia, gure indarra. Arturo, Mikel, Oianeder, Ander, Nafarroa berria udaletan ari da loratzen. Eta bapatean Garesen Oian, etxe bizitza duina izateko eskubidea aldarrikatuz, atzo karriketan eta gaur alkatetzan. Edo Ibixan, hegazkinera igo eta sartagudan lur hartu, Alargunen herrian. Frankismoaren biktimei Nafarroako erregimenak hamarkadetan ukatutako aitortza egitera etorri da Ibixar bat, behondeizula, Paolo. Ausartak garelako gu. Eta eskertzekoa da ausardia hori. Pontevedratik, Kataluniatik zatozen guziei eskerrik asko. Gure ametsekin bat egiteagatik, Beltza, Afrikatik Euskal Herriraino, arrazakeriaren kontra, faxismoaren kontra, eskubide guztien alde gurekin bat eginez, hori bai dela ederra. 11 koloreko herria gara, anitzak gara. Sorreratik desberdinen arteko topaleku, elkarrengandik ikasiz eta elkarrekin eziz. Dani, Aitziber, zenbat eta zenbat izen orain gure artean etzaudetenak, bino gure izatean betirako biziko zaretenak. Burua izenez eta bihotza maitasunez betetzen zaigu zuekin guziokin. Jende zintzoa zaretelako benetan, beti onena emateko prest abiatzen dugun erronka bakoitzean. Aurrera, tinko, etxigabe, Iruñeko alkatetza ziega barrutik ospatuz, berriz gure artean izan arte, Ainoa. Aldaketa hegoaldera zabalduz, Tuterako auzo langiletara, beti xutik, beti borrokan, txiki. Lehen bozka horretatik hasita mundu hobea posible dela amestuz. Maialen, gora zu eta gora gazte errebelde eta askeak. Zuek gabe ezkenuke proiekturik, ez ezkerreko politikak gauzatzerik, ez politika feministak eta ekologistak ezartzerik. Ez injustiziari aurre egiterik, bel, zu bezala injustizien aurrean ezkarelako isilik gelditzekoak. Burua eta bihotza jartzen ditugu lanean, gizarte hobe bat posible dela sinetsita. Askatasunean sinetsita. Eta zindagizuet, aske izanen garela, herri libre batean. Aitziber, Amets, Koldo, Unai, Xavier, Eba, Tomas, Ane. Bertze 10 urte pasako dira akaso, bino ez ditugu zuen izenak antziko. Izenik gabe, zuek gabe, ezkarelako. Unkigarria benetan, gara atitzik gabe. Polita izan da bai, eskerrik asko Estitxu eta Nestor. Eta eskerrik asko berriz ere zuei guztioi. Eskerrik asko eta urte askorako. Esan duguia da, baina berriz ere esanen dut merezi duelako. Eskerrik asko zuek zaretelako Euskal Herria Bilduren komunitatea delako benetako indar eraldatzailea. Gurea proiektu kolektiboa da, eta desberdinen artekoa eta herrikoia. Eta zuei guztioi esker prest gaude.
Erronka handiak ditugu aurrean, erronka handiak gure herrietan, auzoetan eta baita Nafarroan ere. Erronka handiak gizarte bezala, elkartasunean, berdintasunean eta jasangarritasunean urrats erraldoiak emateko, berandu baino lehen, eta prest gaude. Prest gaude eta talde bikaina dugu horretarako. Igo daitezela oholtzara datozen 4 urteetan Euskal Herria Bilduren Nafarroako zuzendaritza osatuko duten pertsonak. Aritz Romeo, Lur Albizu, Endika Alonso, Edurne León, Maider Beloki, Lola Eslava, Bakartxo Ruiz, Unai Lako, Mayi Lasa eta Adolfo Araiz. Eta etzaretelako bakarrik egonen, 100 ameslarik bultzatzen dugulako egunera Euskal Herria Bildu, holtzan lekua eginen diegu ordezkaritza ahalik eta zabalenari. Igo daitezela Ander Oroz, Aritz Aiesa, Laura Aznal, Borja Izagirre, Oianeder Indakoetxea, Paolo Albanese, Bel Pozueta eta Joseba Asiron. Azkenik, lantalde paregabe hau zuzentzeko, indarrez eta ilusioz beterik, Euskal Herria Bilduren kongresuan aukeratu berri den Nafarroako arduradun politikoa, Miren Zabaleta. Egun on guztioi, benetan pixkat hunkituta nago ekitaldi honen azkeneko pasarteekin, pozik eta harro nago gaur zuekin egoteaz, eta Euskal Herria Bilduk azkeneko 10 urteetan egindako ibilbidearen parte sentitzen naiz. Bilkidea naiz, eta hemen gauden eta ez zaudeten 100 eta 100 gizon eta emakumerekin batera proiektu honetan parte hartzeaz harro nago, benetan. Como han dicho Joseba y Bakartxo, Euskal Herria Bildu ha sido y es un instrumento eficaz para impulsar el cambio político y social. Un instrumento eficaz, pero también determinante. Determinante para construir mayorías alternativas a la derecha aquí, en Nafarroa y también en el Estado. Y aspiramos a serlo mucho más. Desde la perspectiva histórica que nos da esta década, podemos afirmar que los 3 grandes pilares que han sostenido el régimen liderado por la derecha están saltando por los aires. El primero de ellos es el mito por el que el orden natural en Nafarroa era ser gobernados por el corralito foral. El segundo gran mito es que la derecha es quien defiende la foralidad y el autogobierno de Nafarroa, cuestión que ha ido cayendo, sobre todo cuando la derecha iba perdiendo el poder político y se ponían compulsivamente a recurrir todas las leyes parlamentarias en el Tribunal Constitucional, nada menos que 17. Y el tercer gran mito que está cayendo es el mito por el que solo hay una manera de entender Nafarroa. Hoy, como hemos visto en este pequeño ekitaldi, la realidad social y política de Euskal Herria se muestra en su diversidad
y sí o sí requiere de una gestión democrática de la misma. Baina mito hauen eroriera ez ezik, Euskal Herria Bilduk demostratu du posiblea dela ezker soberanistaren batasuna. Posiblea dela ezker soberanistaren batasuna etorkizuneko programa baten inguruan. Eta posiblea ez ezik ezinbestekoa dela Nafarroan eta Euskal Herri osoan indar harremanak aldatzeko. Eta posiblea dela ere bai akordioak erdiestea, lehentasunak eta borondatea baldin badaude. Eta zentzu horretan, uste dugu, zalantzarik gabe Nafarroa eredugarria dela. Eta orain, une honetan, pandemiaren garai hauetan, egoeraren irakurketa egitea datorkigu. Eta lehenik eta behin erreflexio bat. 80. hamarkadan, Margaret Thatcherrek esaten zuen que la sociedad no existe, solo existe el individuo. Esaldi horrek laburtzen zuen neoliberalismoaren oinarri ideologikoa. Pandemiaren testuinguru honetan, gaur, eskuinak mantra horren 2.0 bertsioa abiatu du. Eta askatasunaren izenean individualismo basati bat bultzatzen ari da. Eta horren aurrean, Euskal Herria Bilduk ezkerretik esaten duena da, pandemia honek zerbait erakutsi baldin badigu, norbanakoen zaurgarritasuna dela. Eta horren aurrean, ezkerretik, EH Bildutik esaten duguna da, bizitza, komunitatea, jendartea, esaten duguna da, pertsonak, politika, publikoak eta sozialak, burujabetza. Erreflexio bat esan dugu, eta baita ere baieztapen bat. Garai konplexuak dira, azkartze historikoa bizi dugu. Kolosalak dira eskuartean ditugun erronkak, eta ez dago errezeta magikorik. Testuinguru honetan, gure ustez, ideien borroka funtseskoa da. Eta gakoa da asmatzea ze ideien inguruan irekiko den borroka hori. Gure ustez, 1. Transformación o colapso. O cambiamos el modelo productivo, económico y de consumo, o nos dirigimos hacia un colapso ecológico. 2. Más democracia o autoritarismo. El miedo se ha convertido en un arma política de primer orden. Miedo a perder el empleo, miedo a perder la vivienda, miedo a la incertidumbre, a la migración. Y ante el miedo, la izquierda tiene una vocación, que no es otra que la de ofrecer una alternativa social y política certera, basada en la democracia y en el reconocimiento de los derechos. Y 3, tercera batalla. En el contexto del final de la pandemia y en el contexto del debate sobre los fondos europeos, creemos que las decisiones que se tomen en los 2 o 3 próximos años van a condicionar en gran medida las próximas décadas. Ea pentsioen sistema publiko eta kalitatezko bat daukagun edo ez. Ea Euskal Herria Bilduk erreforma laboralaren derogaziorako lortutako akordioa betetzen den ala ez. Ea erdigunean kokatu nahi dugun zaintzaren sistema publiko bat abiatzea lortzen dugun ala ez. Eta guretzako funtseskoa dena, aberastasunaren banaketa justo bat. Decía que un elemento clave para Euskal Herria Bildu, un reparto justo de la riqueza. Ze azkenean, hemen, mundua antolatzeko 2 modu daude. Kapitala erdian jartzen duena
eta bizitza erdian jartzen duena. Hori da eskuina eta ezkerra, eta gu bigarren horretan gaude. Joko zelaia irekia dago beraz, eta ez gara jokalari bakarrak. Horregatik hemendik dei bat, langileei, pensionistei, gazteei, irakurketa honekin bat egiten dugun emakume eta gizonei. Egin dezagun bidea elkarrekin. Jendearen eskutik alternatiba estrukturalak eraikitzeko bidea egin dezagun. Langileen eskubideen alde eta eskubide sozialen alde indarrak metatu ditzagun. Instituzioetan, kaleetan, gaztetxeetan, eskoletan, toki guztietan. Eta hemen, Nafarroari erreparatuta, egoerari erreparatuta, gure ustez, aipatu ditugun mitoen erorierak ziklo historiko berri bat zabaldu du. Centrándonos en Nafarroa, estamos convencidas de que los valores y las prioridades que recogemos en los programas de Euskal Herria Bildu se parecen cada vez más a los valores y las prioridades de la sociedad navarra y cada vez menos a los de ese régimen que nos ha gobernado durante décadas. Y el reto que tenemos ante nosotras es, claro, dejar atrás ese viejo orden y acometer el camino hacia un nuevo modelo para Nafarroa. Y para ello entendemos que son fundamentales tres cosas. 1, la batalla de las ideas a la que nos hemos referido. 2, el municipalismo. Demostrar pueblo por pueblo que es posible crear otras alternativas y exponerlas ante la sociedad. En ese sentido, un fuerte abrazo a todos esos alcaldes y alcaldesas, concejales y concejalas que desde Cortes hasta Elizondo, desde Altsasu hasta Zangotza, se dejan la piel para crear ese nuevo modelo pueblo a pueblo. Y 3, sobre todo, seguir trabajando con la gente, con humildad, con honestidad, con la gente y para la gente, haciendo más fuerte cada día a la izquierda soberanista en las instituciones y también en las calles. Porque lo decimos alto y claro, no queremos el regreso del régimen liderado por la derecha. Ahí estamos y estaremos para cerrar las puertas a la derecha y construir mayorías alternativas. Pero con la misma claridad, decimos que queremos seguir avanzando, que desde Euskal Herria Bildu tenemos un proyecto y un programa para Nafarroa y también para el conjunto de los territorios de Euskal Herria. Un programa que podríamos resumir en 3 grandes retos. El primero, la transformación profunda en materia política, económica, social y ecológica por la senda de la soberanía para Navarra. El segundo, avanzar en un proyecto de país, Euskal Herria, que permita ir tejiendo una alternativa republicana al modelo español y francés, y esa Nafarroa soberana. Y el tercero, la construcción de un modelo de convivencia para el reencuentro. Y también en estos días tenemos que recordar que para conseguir la oficialidad del euskera en todo Nafarroa, porque es de justicia, porque es de democracia y porque entendemos que debería ser también de ley. Bukatzeko, Euskal Herria Bilduk programatik arantzago badauka ere berezitasun bat, ekitaldi honetan zehar aipatu izan dena. Eta berezitasun hori zuek denak zarete, gure komunitatea.
eta bere balioak, baikortasuna, konpromisoa, zintzotasuna, eta baten bate kongresu honetan esaten zuen bezala, bizipoza. Ezetzaetik baietza sortuz ezinezkoa posible egiten duzuenak. Eta horregatik, hemen gauden guztiak, holtza gainean, holtza behian, eta baita ere streaming bidez hau jarraitzen, konbentzituta gaude, EH Bilduren proiektua Nafarroa, Euskal Herria hobeago bat egiteko funtseskoa dela. Eraldaketa eta burujabetza lortzeko tresna eraginkorrena dela. Asko garela eta asko zere gehiago izan gaitezkela. Horixe da gura postua, Nafarroa burujabe bat Euskal Herria libre batean. Gora Euskal Herria Bildu! Gora Nafarroa!